Iruñekoetan liburu zergatik bat irakurtzen ibili gara. Eta aurkan ere gutxi bat egingo dugu. Baina ze libururi buruz? Beti Paralerantz! Jon Arretxeren libururi buruz izango da. Abentura pila bat ditu. Tristeare bada batzuera. Oso divertigarea eta laiera eta oso ondo pasako duzu ere. Txapa guzti handen ondoren. Hasiko gara! Baina egun batean, bireita laniko behitea dut aurrepara joaten dara lan bila. Drisa oso mutila abentura saldea da, eta beraitaren bila joatea erabakitzen du. Bidean abdogo izabotu, gameruan edili, eta antua zutia bat gertatzen zaskio. Baina badakizu ezin da nire esatzen guztokoena? Zei. Gau berdur gauri hori, espirituak itortzen direna eta borroka bat egoten denean. Baina zelatuzakoa esatzen zati hori oso bedurregatia da. Nire gustatzen zaiz, baina zatirik onena marko muga pasatzeko erabiltzen duten estrategia da. Zure erabiltzen dutena? Bai, polizilinak eta marko muga pasatzen dutena. Bukaera polita, oso polita, eta triste. Bai, baina itxasoa pasatuko dute, oraindik ez dut libura bukatu. Bazkar bukatu, oso polita da eta nik bukatu dut ja. Bukaera jakin egin baduzue, eta interesatzen basa izue, informazio guztia behar utziko dituzue. Erein Euskalo da gitaritxan, eta idazlea, Jon Arretxe. Idakune eta utziko entera eta zuen zati guztokena, eta iditzia. Agur!